Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Senideok, humiltasunez aitor ditzagun gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuzera, zure eliztarren bizitza, humilen aintza eta santuen zoriona, entzunarren gure eskariak eta zure maitasunez emaiezu, zure aginduen egarri direneri behar dutena Jesukristo gure jaunaren bitarte zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Apostoluen eginen liburutik, egun haietan jainkoaren hitza sartzen eta zabaltzen zijoan. Bernabe eta Saulo Jerusalenen haien egitekoa bete ondoren Antiokiara bihurtu ziren. Juan Markos haiekin harturik, baziren Antiokiako eliz elkartean profeta eta irakasle batzuk. Horrela, Bernabe, Simeon izengoitiz beltza, Luzio Zirenearra, Manaen umetan Herodes erregearekin batera hazitakoa, eta Saulo, behin barau egunez jaunaren kulto ospakizun batean zeudela Espiritu Santuak esan zien, bereiztu niretzat Bernabe eta Saulo, nik dei egin dieten egitekorako. Orduan, barau eta otoitz egin ondoren, haiei eskuak buruan ezarri eta bidali egin zituzten. Bernabe eta Saulo beraz, Espiritu Santuak bialduta, Seleuziara joan ziren, eta handik Txiprera jo zuten itsasoz. Salaminara heldurik, judutarren sinagogetan jainkoaren hitza iragartzen hasi ziren. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan hark nauetzan, atsedenezko urbizitara hark narama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan hark nauetzan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin, Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik, aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek oihu eginez esan zuen, nigan sinisten duenak ez du nigan bakarrik sinisten, baita ni bialdi nauenarengan ere. Eta ni ikusten nauenak, ni biali nauena ere ikusten du. Ni argia bezala etorri naiz mundura, nigan sinisten duenik inor ilunpetan geldi ez dadin. Nire hitzak entzun bai, baina betetzen ez dituena, ez dut nik gaitzesten, ez naiz eta mundua gaitzestera etorri, mundua salbatzera baizik. Ni ukatu eta nire hitzak onartzen ez dituenak badu nork gaitzetsia. Nik adierazitako hitzak berak gaitzetsiko du azken egunean. Nik ez dut eta nire kabuz hitz egin, biali nauen aitak agindu dit zer esan eta zer irakatsi. Eta badakit haren aginduak betiko bizia ematen dutela. Horrela bada, nik esaten dudana, aitak agindu bezala esaten dut. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna.
Lehenengo irakurgaian, apostoluen eginetako liburuan murgilduta gaude. Pasko garai hontan halako toki oso berezia dauka liburu honek. Pentsatuz, ze nolako giroa, ze nolako zailtasunak, ze nolako pozak, ze nolako erronkak zituzten aurreneko kristau haiek. Eta guretzako oso importanteak dira aurreneko kristauak Jesusengandik gertuen egondu diren kristauak izan direlako. Haietako batzuk Jesus pertsonalki ezagutu zuten 12 apostoluek, beste jarraitzaileek, bera akaso nonbaiten ikusi edo entzun izan zutenek, horiek denek pertsonalki ezagutzeko aukera izan zuten. Eta gaineko guztiek pertsonalki ez, baino ezagutu zuten pertsonalki ezagutu zuen norbait. Eta horrek ere halako gertutasun berezi ematen du. Horietatik batzuk oso ezagunak dira, aita apostolikoak, haiek ere idatzi zituzten gauzek, eta horiek izugarrizko garrantzia dukate. Esate baterako, Hierapolisko papiasek, San Juani aituta, berak, bere ahoz, eta orduan horrek ere gerturatzen gaitu ikaragarri Jesusengana. Bidea pixkoat, guk akaso etxean, ez ditugun ikusi gauzek, baino akaso aitunamonak kontatutakoak edo oso gertutik ezagutzeko aukera daukagu. Guk pertsonalki ezagutzen dugun pertsona norbat edo betire konfiantza handia ematen digun norbaitek kontatua delako. Eta hasierako kristau haiek hala ziren horregatik, haiek egiten zutena, haien jokabidea guretzako oso importantea da. Ikustea nola saiatzen ziren Jesusen berri ona zabaltzen, ez norberantzako gordetzen, nola saiatzen ziren oso bereziki, halako justizia soziala bilatzen, pobreziarik ez egotea, danak ongi bizitzeko aukera izatea, nola saiatzen ziren premian zeudenei laguntzen, horiek denak ikasi behar ditugu aurreneko ikasleengandik. Eta gaurkoan entzun dugu nola eskatu zioten Espiritu Santuari argia eta nola izendatu zituzten Saulo eta Bernabe, Jesusen berri ona halako toki berezietara eramateko. Saulo, dago dakigu, gero Pablo izena hartuko zuena da, eta halako toki oso berezia dauka kristautasunaren hasiera hartan. Lehengoan, aste pare bat haitu ginen, Esteban lehenengo martiria nola harrika hil zuten. Eta bitartean, esaten digu Lukasek, apostoluen egileak, nola Saulok hartu zituen harrikatzera joan zirenen arropak. Halako arropa malguak, baino dena hartzen zutenak eukitzen zuten, eta hori kendu behar izaten zituzten kapa moduko batzuk harriak lasai botatzeko. Eta Saulok gorde zituen arropa horiek. Berak ez zuen parte hartu, Esteban harrikatze hortan, baino Lukasek esaten digu berak onartzen zuela. Berak ontzat ematen zuela egiten ari ziren hura. Eta berak ere parte hartu zuen kristauak pertsegitzeko eginkizunean, eta toki askotan izugarrizko bildura zioten Saulori. Gero, jangoikoak Damaskorako bidean zihoala, bihotza ukitu eta sekuleko konbertsio izan du zuen Saulok. Eta bilakatu zen jangoikoaren graziaz, jangoikoaren maitasunez, lehen pertsegitzaile sutsua zena, historian egondu den evangelizatzailerik bikainena izatera. Eta horrek beti eman behar digu halako itxaropena. Ez degula sekulan inor, ez da gure burua ere galdutzat eman behar jangoikoaren aurrean. Mundundan pertsonarik galduena izan da ere, den krimenik handiena egin baldin badu ere jangoikoaren begietan humiltasunez. Benetako damuz eta bihotz berritzeko borondate horrekin jangoikoak beti onartzen gaitu. Eta Sauloren kasuan ikusten dugu bere graziak zenbateraino aldatu dezaken bihotz bat. Horregatik Saulo pentsatu behar dugu ze biakeak egin zituen, ze nolako lanak, ze nolako nekeak garai haietan, baino baita ere
zen olako emaitzak eman zizkion Jaungoikoak, ze fruitua, zenbat tokitan halako komunidade txikiak sorrarazi zituen Jaungoikoak bere bitartez, eta gero pixkeka horrek Mediterraneo inguru osoa kristau bilakatzeraino eraman zuen. Berak hazi hori erein zuen Jaungoikoaren graziaz. Eskatuko diogu, eta gaur ere evangelioan entzun dugun bezala, Jesusi, lehenengo kristau haiek eduki zuten fede sakonura. Jesusen hitzetan betiereko bizitzaren hitzak entzuten zituztenak. Jesus eta aita bat zirela bihotzetik sinisten zutenak, guri ere lagundu dezaigutela halako fede sakona izaten. Fede hori konpartitzen, ez inposatzen, ez beste inoren gainetik jartzen, baina bai besteekin konpartitzeko borondate eduki behar degula. Eta baita ere Jesusek erakutsi nahi izan zigun bezala, berak eduki zituen jarrera haiekin, eta berak aurreneko kristau haiei erakutsi zien bezala saia gaitezela bere laguntzaz bizitzen. Eta orain egingo ditugu gure eskariak. Eskatuko dugu, egunero bezala, pandemia garai honetan, lehenbailen osasuna, soluzioak, lehenbailen esan genezake lanpostuak eta gauza guzti horiek berriz ere esan genezake buelta eman dezaiola gure gizarteak. Arduraz, baita ere kreatibidadez, eskatuko dugu mundu guztiko agintari guztien alde ere halako argitasun berezia izan dezaten, eta baita ere esku zabaltasuna. Aberatsenak, bai herrialderik aberatsenak edo pertsonarik aberatsenak gogoan izan ditzatela ere behartsuenak, premian daudenak. Hori da, lehenengo kristauek erakutsitakoa, eta eskatuko diogu Jaungoikoari eman dezaiola hori ere gure munduari ulertzea. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu. Gaurkoan bereziki gogoan izango ditugu atzo hildan Leitzeko Martin Gogorza. Eta baita ere bere heriotzaren urteurrenean Beteluko Garbine Sasiain jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Ama maite Maria, egi gozo lagun, zure bitartez Jesus ikusi dezagun, zure bitartez Jesus ikusi dezagun. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean, Eliza osoaren oparia Jaungoikoari eskaintzerakoan, Jainkoa goresteko eta gizona salbatzeko. Jainko maitea, sakrifizio honen bidez, zure jainkotasunean parte hartzea iten diguzu. Iguzu baitere, gure bizitza izan dadila zure egi horren islada, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jaunagan dauzkagu. Eskerrak Jaungoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz, santu Jaungoiko alguztidun betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, bere bidez egin dituzu dien guztiak, bera bialdu diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagatik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospetaintza goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua,
diren guztien jainko jauna. Zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogi tardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez aditu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, ogi ardo hauek hartzean, zure heriotza degu aitortzen, zu jauna etorri artean. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure aita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diran gure senideak eta hildako guztiak, argitzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun, Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta hiltza guztia gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldian aman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen, eta estuadietan sendo betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezurregetza, zurea kospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esanada apostoluei pakea, uzten dizuet nire pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa dan bezala, emaiozu elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera gizaldi eta gizaldietan, amen jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna.
Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko bekatua, emaiguzu bakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko bekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zure etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sentatuko naiz. Kristoren gorputza. Egin dezagun otoitz. Zatoz jauna, zure erreiari laguntzera, eta zure erreinuko misteriotan sartu gaituzunok, egizu utz dezagula gure pekatu bizi zarra, eta bizi gaitezela oraindik zure, eta bizi gaitezela beti, zure betiereko bizitzaren berritasunean, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin. Bedinka zaitzatela, jainko guztialdunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak, amen, zoazte jaunaren bakean. Eskerrak jangoikoari. Zeruko ama, izar argia, zugana gatoz pospozik. Zeruko ama, izar argia, zugana gatoz pospozik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak hartu itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.